Zelan? Audio dago, inigo hotza. Filtros, propiedades igual. Hemen dekugu hau. Audio da eskriptorio. Bai, hau izango da, ez da, auperantza emonda, edo ez. Ez berdin baitzen da, ez da? Bai, itxara, ia zer emazten da. Peinarekin berba egiteko, ongi etorri, suposgarria den horrela antzokia beteta ikustea. Gaurkoan, mandamendu hipermodernoak egungo inertziak zalantzan jartzen izenburu hori duen liburuaz berri egingo dugu, eta horretarako gure alboan daukagu, hemen, Inigo Martínez Peña, irakasle eta filosofoa. Ninkotamen, agurtu egingo dugu, Inigo. Bai, kaixo, egunon eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Baita ere, bereziki niri eskerrik asko, berarekin irratien izendako elkarrizketa baten ondorio da beste elkarrizketa hau, orduan, zabaldu bidea horrek, eta niretzate komentatu diot oso berezia dela Kafe Antzokian egotea. Ni Bilbora etorri nintzenean lanera, duela 20 urte inguru, hemen botanituen aurreneko parranda, hemen kontzertu ederrak entzun izan ditut. Hemen ezagutu nuen nire bikotea, hemen ospatu genuen gure ezkontzako bazkaria, hortze, eskin horretan. Ezen izan hiper ezkontza bat, 6 lagunago ginen, lekukoak barne. Eta, ona ere ekarri izan ditu nire seinalabak ikustera aurrentzako antzerkiak. Eta, zentzu horretan uste dut, Kafe Antzokia askoentza dela gure biografietan, badaukala toki bat, erreferente bat dela Bilbon, eta biografia asko korapilatzen direla hemen, 11 historia lotu daitezkela, eta burura zetorkidan, honan entorrela, Marc Auré, antropologo frantsesaren deskribapen bat, gure gizarteari buruz, berak dio batez ere dauzkagula estokiak, ez? Estokiak dira oso berdintzua diren, gasolindegi, aeroportu, frankiziak, eta orduan toki horiek direla oso gatzak, oso zailak, sustraiak botatzeko. Eta esango nuke justu Antzokia kontrakoa dela, toki bat nahi izan gero sustraiak botatzeko. Aurkezpen ederra egin digu dagoeneko. Mandamendu hipermodernoak egungo inertziak zalantzan jartzen liburua argitaratu duzu, iraila partean, 19 mandamenduren inguruko hausnarketak bildu dituzu liburuan, gaurko egungo bizimodua ulertzeko ariketa egiten duzu, ez? Asko mandamendu horiekin inkonstienteki egiten ditugu, ez? Mandamendu batzuk, dira abiadura, denbora, gaitasuna, konpromisua, divertimendua, ez? Eta asko esan dugun bezala, gure barek edo egiten ditugu ere. Gogoetarako tartea ere irekitzen dituzu liburuarekin, gure munduari eta gure buruari begi berriekin begiratzeko aukera ematen digu liburuak bildu dituzun kapitulu horietan, horrela proposatzen diguzu, baina lehenik eta behin galdetu nahi ditugu zergaitik mandamendu hipermodernoak, ez? Zergaitik jarri dituzu hipermoderno hitza, ez? Bai, hipermodernitatea da gure garaia izendatzeko proposamen bat, ez? Egia da, badaudela proposamen gehiago, baina, askotan entzuten dugu, gure gurasoena baino gure garaiaren seinalaba garela, ez? Eta, zentzu horretan nik hori sentitu nuen gure etxean, ez? Aitarekin eta amarekin egun dela, espazio berdina partekatzen genuen, baina gaizki ulertu asko zeuden ikuste, garai ezberdinetan bizi ginelako, ez? Eta orduan, zentzu horretan horrek agian, eskerrik asko, agian, garaia ulertzeko saiakera hori, bai, izan ziteken, gure gaizki ulertu asko, era maitagarriago batean
ulertzeko edo behintzat haietara hurbiltzeko, ez? Badira proposamen gehiago, eta bakarrik hipermodernitatea, eta, harin pixkat aipatzen baditut proposamen horien artean batzuk, eta gero zergatik aukeratu duen hipermodernitatea hitza. Arrakastatsua izan da adibidez Bauman soziologoaren proposamena, gizarte likidoa, eta berak ekartzen du gure garaian ez dagoela heldulekurik, lana etengabe aldatzen dagoenez solidoarekin kontrajartzen du likidotasun hori, badago ere bai ezagutzaren aroa, proposamen gisa, eta big data edo datu guzti horien bilketa azimarratzen da bertan, edo mundializazioa, globalizazioa, merkatuaren edapena mundu mailan aipatzen du horrek, edo, abiaduraren garaia, Leopold Virilo, edo espektakuluaren garaia, ide borre, ez dana bilakatzen zaigu entretenigarri, edo izan behar du entretenigarri. Eta, nire susmoa zen, proposamen guztioen atzean, guztietan zegoela gehiegikeria, ez? Izan gehiegizko ziurgabetasuna, Baumanen kasuan, edo izan gehiegizko informazioa eta datuak, ez? Biltegi erraldoi horietan, edo izan gehiegizko abiadura, edo merkatu handia, edo gehiegizko espektakuloak, baina guztietan hori dagoen enean, hiperaurrizkia egiten zitzaidan bereziki esanguratsua, ez? Orduan, zentzu horretan, Lipovetsky proposatzen duen hipermodernitatea izendatu nuen, ikusita, orduan gu garela nolabait ez hiperaktibo, geldiezina, hiperinformazioan dugu deltota eta hipermerkatuetara guazen erostera, ez? Zertarako izendatu gara, zertarako ulertu, agian inertzia batzuk aldatzeko eta saiatzeko modu bizigarriago batean bizitzeko. Eta mandamentuak, ez? 19 mandamentu zehazten dituzu liburuan, mandamentu horietan ari erazten diren gehienak nahita ere egiten ditugu, gustuko ditugulako, ez? Hori gustatzen zaigu bidaiatzea, zoriontsu bizitzea, baina gure borondatez edo egiten ditugu, nork agitzen dizkigu mandamendu horiek? Egia da mandamendu hitza pixka provokazioa dela, ez? Badago ere kontraesan bat tituluan, mandamenduak badirudi dela gauza antzinekoa, erlijioarekin edo lotura daukana, eta hipermodernitatea berriz, kontu berria, ez? Orduan badago hor tensio hori tituluan bertan, baina liberan ere mandamenduaren ikuspegi provokatiboa da, entzuten dugula bizi garela askatasun individualaren munduan, ez? Eta beraz, zertan mandamenduak, ez? Ez dago mandamendurik, azkea bagara, eta entzuten dugu horrelako Nothing is impossible, eta Just Do It, eta horrelako leloak, ez? Orduan, ematen du, gure mutasuna, nolabait, garatu behar dugula mugai gabe, eten gabe, eta justo hori bihurtzen da mandamendurik eta gordinena, ez? Eta uste dute hori ere oso kantzagarria dela, ez? Gero, nahita egiten ditugula ere pentsa dezakegu, baina hori ere nire galdera da, gure nahiak prefabrikatuta dauden edo zer den nahi izatea, ez? Uste dut, giza desiak dira oso gauza komplikatua, ez? Ez direla gardenak. Eta askotan nahi dugu, baina ez daukagu argi, batzutan maite dugu, baina gorrotu dugu, batzutan erakartzen gaitu, baina ies egin nahi dugu. Esan nahi dut, gizakion desiak dira oso komplexua, orduan nahi izate horri buruz, inkonstienteki ere pentsa beharko dugula uste dut, baina egia da, bebai dagoera eukildola galdera hori, ez? Nork agintzen dizkigu mandamendu horiek, eta ez daukat oso argi. Nik esan dut, liburua irakurtzerakoan askotan geuk egiten ditugunak dira, ez? Bai. Inkonstienteki, ezagik. Bai, eta... Inork ez digu agintzen edo testuinguruak agintzen digun, ez? Hipermodernitateak. Bai, eta garai batean, ematen du aginduak edo mandamenduak zela pertsonifikatuta, ez? Hitler edo Mussolini edo Franco batean ezagik autoritatea handi horiek, ez? Egia da, askotan entzuten dut diegula soziologo hori, autoritatearen figura horiek ahuldu direla, eta ez dela berdina irakasle eta mediku, ez dakite, gizarte demokratikoago batean, eta orduan, nun daude mandamendu horiek, ez? Eta uste dut, merkatuaren ahotsa gure ganatu dugula, ez? Modu impertsonalean bada ere, eta zentzu horretan, irailean, argitaratu zenean liburua, kazetari batek egin zuen horri buruzko albistetxo bat,
eta idatzi zuen tituluak errata batekin mandamendu hipodermikoak, ez? Eta orduan hipodermia azalazpia daukagu, ez? Gero ikusian jator, eta erantzian, sentitzen dut, eta esan nian, bueno, dena den piztak eman diazu, mandamenduak azalazpian dauzkagu, eta bueno, nire dauzera adibidez, hitzen. Eta zuk adibidez, zein duzu barneratuen? Nik uste guztiak zentzu batean sufritu ditu dela, ez? Eta hortik idatzi duela ebai, ez? Nire kontraesanetatik, nire zauri horietatik. Baina esango nuke, azken handian, 3. kapitulokoa dela gehien sentitzen dudana, konstante bat dela, ez ezazu denbora joan du. Zeme alaba matrikulatuta beste eskolaz kanpoko ekintzetan, nire bai formakuntza ikastaroetan, eta badirudi egutegia utsuneri gabe agertzen zaidala, ez? Beste garai batean ere, uste dut zazpigarren kapituloan ikotxo sufritu dudala, izan zaitezu zeu, eta horrek eraman nahuela terapia egitera nire benetako nia bilatzen, baina askotan susmopean beti, ez? Izango da nire benetakoa edo beste oraindik engainatzen dago nire buruan. Eta autoestimako liburu, laguntzaren inguruko liburu horiek irakurri izan ditut, beti posik eta beti zoriontzu egoteko, eta horrek ematen ninduen gero errun sentimendu gehiago, nahi zen. Aurrekoan psikiatra batekin egiten duen berba, eta esaten zian uste duela gaur egun zoriontasun eza patologizatu egin dugula, ez? Eta bere paziente batzu bazela, ez nahi guzti zoriontzu. Triste, eta galizotasuna izango balitzen zala, ez? Bai, orduan, hori ere sufritu, bigarren mandamendu bai, bidaia ezazu. Bidaia ezazu, ere oso gogorra da. Batzutan ikusi nire burua barako aeroporturen batean aspertuta lur jotan iraudan norte ekarren, turismo bidaia honetan, zegan ateratu. Eta beste garai batean, lagunekin, ez ezazu maitasun konpromesurik hartu, oso irautzaile txarren nentan. Garai batean. Gero, Bauman irakurri duena maitasun likidoa eta beraz eran planteatzen duen egun erlazioak merkantzia moduan gero eta gehiago ikusten ditugula eta erlazioak kontsumitu behar diela Kleenex forman, erabili eta bota. Orduan arian, hain irautzailea zera pentsatzera pasan nintzen, ez? Eta dena den, gaur hemen pixkat kontraesanean dago mandamendu batekin eta da, uste, 14. dela. Ez eitezi? Ez, orduan ez. Hori da, niko da adulta puntatuta. Bai. Ez, egia da hori da, baina ez. Orduan ez, kontraesanean dago 12. ez izan astuna, ez. Nahiko nuke behintzat hori errespetatu gabe. Gehiagikeria da, gehien aipatzen duzun hitzetako bat, eta egungo kasetaritzaren ezaugarritzat jotzen dituzte gehiagizko informazioa, gehiagizko abiadura, berri batetik bestera nola gabiltzan, mundu batetik bestera salto eginez, hemengo desastre bati tenberri gero tokiko beste albiste bat, informazio pilo horrekin ez dakigu zer egin, ikusten dugu hori, mundu batean gertatutako zerrazki ikaragarria, ondoren pasatzen da beste albiste batera, eta hor daude. Bai, informazioaren kontu hor dago, bai, eta munduan zaudeten ogondu bakizu, eta uste dut dizkakure logika hori dela logika adiktiboa, albiste bat, gehi bat, askotan kohesio hori gabe, eta, egiten dio bai referentzia, gehiagikeriari, orokorrean. Oso kuriosoa, Harmon Rosa, filosofo alemaniarrak aipatzen du, gure gizartea dela, gero eta gehiago produzitu behar dugu edo, baina ezertarako, bakarrik ez hausteko, kompetentzia bestera jango gaitu. Orduan, abiadan jun behar gara, gelditzen bagara, jauziko garelako, eta ez dakigu oso ondo norantzagoa zen. Orduan, pixkak, urduritasun horri buruz egiten du berba, eta uste dut hori ere liburuaren tesia, diskurtso ekonomiko batek harrapatu duela gure eguneroko bizitza, hazkunde ekonomikoa, hazkunde psikologikoa bilakatu dela, eta orduan nola gure eguneroko bizitza janda dagoen horrekin. Baina albisteen kontura gustatzen zait bereiztea logika
adiktibo hori badela erritmo bizian kohesiorik gabe eta urrunetik datozen albisteekin zer egin, askotan denbora pasa, entretenitu, Instagramen bezala gaudela ikusten batak bestean atzetik. Bai, eta askotan albiste guztiek impotentzia sortzen dutela gugan, dakigu oso ondo zer egin daiteken horregaz, baina logika adiktiboari kontrajarri diogu logika narratiboa, eta agian saiatu albisteen arteko erlazioa topatzen, ulertzeko kontzeptuak sortzen, beste logika bateri heldu, ez? Askotan informazioa ez da jakituria, informazioa eduki dezake bizikleta batena, eta jakin, bizkate informatu dagoen nolakoa diren frenoak, edo gurpila, edo ezarlekua, baina gero agian ezakit ibiltzen bizikletan. Eta zentzu horretan gustatzen zait aintzinako eskola filosofikoek nolabait bizitzen jakin edo planteatzen zuten, ez? Jakituriari balio etiko bat ematen zioten, ez? Eta horretan ere, gomendagarria da Dunhamen liburu polit bat, erritualen amaiera deitzen dena. Berak dio gure gizartean gero eta komunikazio gehiago dagoela, baina gero eta komunitate gutxiago. Orduan, kontra jartzen ditu bi horiek eta egiten du horren garapen eder bat, ez nahi sartuko, baina botatzen dute izenburua. Buru osasuna hainbat kapituletan ere agertzen da, gaixotasun berrien agerpena, diagnostikoen ere gorakada, dagoeneko aipatu duzu orain hemen ere, eta salatu duzu gaixotasun mentalak maila neuronalean aztertzeko joera gaientzen ari dela, ez? Gehiagikeriaren logikari egiten dio referentzia horrek, ez? Garatzen badugu psikiatriak igan inguruak hartzen baditugu, nahasketa edo trastornoen bat agitzenetik, hau ikustera noa, ez? Horrengoan beste aukera daude, azkenean bi horre pasatu dira, eta zeiten du, horretara noa. Orduan, egia da, horrekin ikusten dugula hiperdiagnostikoen joera, ez? Eta uste dut bi bide daudela, gaur egun gaixotasun mentalaren inguruan, bada hiperdiagnostikoa, eta beste bide bat ere bada, aipatzen duzun ikuspegi neuronal hori. Eta orduan badago ere joera bat, burmuinaren mapaketa bat, edo kartografia bat, edo iruditegi bat egiteko. Hor dago Frantzian neuroespin gune erraldoia, eta bertan neurozientzia saiatzen dira gure mugimendu neuronal guztiak irudien bidez erakusten. Orduan, otoitz egiten baldin bagaude, nola funtzionatzen du gure burmuinen, eta orduan neuroerlijio egiten dago, ez? Edo baldin bagaude erosketak egiten, nola? Neuromarketinga. Edo maiten dituta baldin bagaude, eta ematen du gure jokabidea azaldu daitekela beti horrelako argazki baten bitartez, ez? Ematen du gizakia neuronalari buruzan gabela, ez? Gizakiaren ze ikuspegi ekartzen du horrek, ez? Galdetzen dion nire buruari eta uste dut orduan gaudela bietan izan kanpotik atorkigun diagnostiko bat edo izan kanpotik atorkigun argazki bat kentzen diogula pertsonari hitza. Eta galdetu beharrean zelan zaude, eta guazen hitz egitera horre buruz, ematen du diagnostikoak edo burmuinan irudia izango digula norgaren, ez? Orduan, uste dut gure garaiak mestrezatzen duela hitza, nahiko nioke hitzari pisu gehiago eman, hitzari garrantzia handiago eman, eta hipermodernitatea dauzkan hitzat biari, bada zifrak, eta hiperdiagnostikoen zifrak hor daude, eta bestea irudiak, baina baztertuta elkarrizketa. Eta, zentzu horretan aipatzen dute liburuan diagnostikoen parte hori. Eta tal guztietan bai aipatzen duzu pandemia, ez? Kapitulu guztietan agertzen zaigu bizi izandakoa. Ez dakit arinago suposatzen dut lehenago ere hasiko zendula lan hau egiten, baina agian harrapatu zentuen ere konfinamenduan edo etxealdiak eta horregaitik pandemiak ere mandamendu hauek aldatu egin dute, edo saiatu zara ere pandemia hor agertzen. Bai, nik liburu amaitu nuen itzialdia baino lehen, ez? Bazegoen amaituta, eta han itzialdia nengoena
pentsatzen nuen, ezin dut gaurkotasunari buruzko zehozer idatzi, honi buruz aipamenik egin gabe ez. Orduan saiatu nintzen, kapitulo bakoitzean zehozer txertatzen pandemiaren harira ez. Batzuetan oso horrez egin zitzaidan, adibidez ez ezazio denborari galdu kapituluan, zer lagun asko kontatzen zidaten, ematen zuela denbora asko geneukala, baina entzen zitzaida tutoriala makillatzeko, kirola egiteko, sukarlatzeko, eta estres digitala zukatela pandemia, inoiz baino gehiago. Edo bi ezazu berriena, horretan ere, Texaseko gobernadoreari entzuten genioen, zahartza doan espresatuz, utzi dira genituela, edadetuak zen. Orduan, horrela ez, zertzela dira, baina hori agertzen dira. Eta gero horrekin, uste dut, geneukala agian beste mundu berri batera etorriko, itzialdia baitzerakoan, agian beste gizarte mota bat eraiki genezakena. Orduan, zegoen 20. Mandamendu bat, liburuan, eta beste kapitulutzo bat, baina gero... Hobeagoa, ez dago garela hori. 20. mandamentua deitzen zen, gera zaitezetzean, eta gero zegoen talako erantzkin bat, eta normaltasuna bueltatuko garen, edo ez, edo izango zen hori ez. Urgentziaz idatzia, eta gero genuen. Egia da, itxaropen batzuk zeudela hor, baina agian baita ere pentsatuz egoera biriko hori izan zela gure produkzio moduagatik sortua, ekosistema asko apurtuak zeudela, eta agian hausnarketa bat egingo zela desaskundearen hildotik, ez? Ez askunde edo ez hiper horren hildotik, ez? Eta, ez da, momentuz ez da izan, ikusi gako dugu, egia da, gauza asko idatzi ziela urgentzia handiz. Hor dago sopa de Wuhan, liburua, eta hori izan zen momentuko pentsalarien idatziak, pasan urtean idatziak, justo 40 aldian, datorren mundu hori aurre ikusi nahien, ez? Eta, rock star filosofikoa dira, hor dago Judith Butler, hor dago Marcus Gabriel, Preciado, badago Giorgio Agamben, eta haien ikuspegiak oso kuriosoa da, oso etorkizun desberdinak irudikatu zituzten, ez? Mutur batean daukagu Zizek, eta Zizek esaten zuen, koronavirusa izan beharrean komunavirusa izango zela, koroaren ikuspegi monarkikoak egin zion, pentsatzen zuen kutsatuko gara sozialismoaz, elkar zaintzaz, eta eten egingo da produkzio mota hau, eten egin delako ekonomia, eta beste muturrean dago adibidez Wuhanen ikuspegia, esaten zuena, datorren mundua izango dela hipervigilantzia digitalen menpeko mundua, virusak egingo gintuela gero eta individualistagoa, gure erronka bakarra izango zela gure biziraupena, eta oso deigarri egin zitzaidan 17 etorkizun desberdin, orain aldi berdinetik, idatziak zeudela, eta horrein galdetzen duen nire buruari gure etorkizunaren inguruko fikzioak egiten ditugunean, gure beldurra, gure desira konstiente o inkonstientea, gure ideologia nola nahazten den horretan, ez? Eta, ikusiko dugu. Ikusiko dugu, kapitulu guztiek dute eskema berdina, ez? Lehenengo gaur eguneko egoera, edo mandamendu hipermodernoa saltzen duzu, eta ondoren historian, gai horrenen bueltan, filosofo edo pentsalari batzuk emaneko definizio eta azalpenak gehitzen dizkiozu, ez? Baina liburua irakurtzean, harritu egin gaitu referentziaia guztiak gizonezkoenak izan direla. Apenas hartzen zaizkigu emakume pentsalarien esanak, ez? 56 referentzia bibliografiko, 6 baino ez dira emakumezkoenak. Eta, tradizioa ere izan da, ez? Eskolan ere filosofia ikasi genuenean, gizonak izan ziren, ez? Ikasi genituen horiek. Emakume gutxi batzuen teoriak edo sartu dituzte orain ere kurrikulumean, zu irakasla dezakela, konta iguzu. Lagun batzuk ere aipatu diate kontua, eta guztu oinarrizko hausnarketa bat eskatzen duela horrek, eta autokritika bat. Marina Garcés, filosofak, esaten du politizatu behar dugula zer irakurtzen ari garen, ez? Eta orduan bera, esaten dugu,
behar gara gure liburuen apaltegi horretara, eta ikusi zenbat gizon eta zenbat emakume dauden hori izenburu horietan, eta agian ere zenbat mendebaldeko idazle eta zenbat beste kulturetako idazlea, edo agian ere zenbat idazle zubira zenbat beltz. Bueno, pixak behintzat presente ukitzeko, nondik ere edikatzen garen, ze irakurtzen dugun, ze aniztasun falta dagoen alde irakurketa horietan. Eta uste dut, azken urteetan hasi izela horretaz hartzen, eta kurka emakume pentsalariak gehitzen. Eta orduan, motxila ere hor dago, eta nire bidai honetan aldaketak bai izan dira referentzia Marina Garcés, Eva Illut, Naomi Klein, uste dut referentziak izutzua izan direla nire irakurkete eta liburuen barne, baina esan bezala hezkuntzan adibidez, gaitegian, ez bakarrik filosofian, artean, zientzian, badago berrikuspen bat, eta filosofian gaitegian, filosofian historian, oin arte eman diran autoreak 10 gizon izan dira. Aurten lehenengoz, Agora filosofia elkartean gaude, bigarren hezkuntzako filosofia irakasleak osatutako elkartea, eta aurten lehenengoz lortu dugu 8 gizon eta 2 emakume egotean, orduan Hannah Arendt eta Simone de Beauvoir sartuko dira USE proban, eta sartu dira curriculumean, bai. Eta, antolatu genuen ere, Eibarren uztailan filosofiatik ezabatutako emakumeak jardunaldian. Eta oso interesante izan zen, ze hor dauden ikuste pausu ezberdinak, ez? Bada, konturatzea eta larrikatzea falta direla. Beste bada, horiek irakurtzea eta ezagutzeak, zen falta irabaiten zeratzen dute, eta hor behar da lanketa bat, ez? Jantzi behar gara, eta horretan ari gara. Eta bestetik ere, ikuspegi kuantifikagarria honetaz aparte, ea benetan horrek filosofia egiteko modu berri bat ekarriko duen, ez? Eta hori ere interesantea, ez? Ea zerrenda batean izena gehitzea importantea da, baina baita ere, ea benetan zientzia egitea, arte egitea, filosofia egitea, desberdin izango da feminismotik edo ahotsa aniztasun hori gehituta. Eta adibidez, Edurre Eskizarrek planteatzen zuen borrokaren kontzeptua desberdinak itzatekela, filosofatzeko kontzeptu batzuei buruz, ez? Ekarri zituen kontzeptu batzuk, eta zuen, nola filosofatuko genuke honi buruz feminismotik. Eta baita ere, filosofiara ze kontzeptu berri ekarri dituen feminismoak, adibidez zaintzarena, ez? Ekarri du filosofian erdiguna gorri buruz pentsatu behar dugu, baita ere gorputzarena, ze askotan deskartezen ideia daukago, ez? Gu pentsamendua bagina, ez? Pentsatu gorputza dago aparte. Orduan baita ere, gorputzari buruzko hausnarketa, eta uste dut filosofia egiteko beste modu bat eta beste gai batzuk ere ekarriko duela guztion ere, ez? Liburuaren azken atalean, pentsamendu kritikoari eskaini diozu, zalantzari, eta hortik bederatuta filosofia irakasgaiari, ez? Orain ere egin dugu berba horren inguruan. Eta zer garrantzia duen, ez? Gaur egunetik ikusita, ez? Filosofia irakasgaiak berak, ez? Pentsatzeko, berba egiteko, ez? Zer garrantzia duen, baina hezkuntzan ere, ematen du, pixka bat albarotu edo arrisku hori izan duela, orain ikasleak ditugula hemen, adi ikusle, erne ikasaileren apologia egin beharko dugu, ez? Gainera, bihar, denok jakin dezagun, nik enekien existentzen zela, baina filosofiaren nazioarteko eguna da bihar. Bakizu, nazioarteko egun denok daukagu bat, filosofiak ere. Egia nazioarteko eguna izatea beti sintomatiko egiten dela, ez? Baina, horrela da, eta egia da, azken hezkuntza planek, eta bain justo datorren berrian ere, harritu gaituela, orduden murrizketa itxera dela. Oain arte, DBH eta batxiller igarrotzen, etika eta filosofiarekin lotua dauden 17 ordu egin zideken ikasle batek, batzuk hautagaiak, eta horrein 5 baino etxingo ditu egin. Orduan, hor daude, eskate mugitzen, Eusko Jaurlaritzarekin aldaketan badatorren, eta egia da, hartzen badugu filosofia nazioarteko egun hori, bertan planteatzen duena UNESCO, eta hori zen 1985an
Pariseko deklarazioan egindako dokumento batean agertzen dena. Bertan planteatzen du UNESCO filosofiaren balio politikoa, ez? Batez ere, elkarrizketa filosofikoa nolabait antidogmatikoa denean, eta bestea entzuteko eta bestearen ideiak aintzat hartzeko. Esan nahi dut, izan daitekela baliogarria, elkarbizitza gorroto gutxiagorekin eraikitzeko eta bakearen aldeko hezkuntzan. Hori gutxi gora behar UNESCOn planteatzen dena, Eta kritikoa izateko, Bai. Garrantzitsua. Edo berra egiteko besterik. Orduan, hor dago, azpimarratzen den kontu bat, baita ere gustatzen zait Marina Garcesek nola aldarrikatzen duen filosofia batez ere galderen garrantzi existentziala planteatzen du. Zelan galdera filosofiko zeharkatzen duten gure bizitza, eta orduan, berak egiten du alako konparaketa bat musikarekin, esaten du, imaginatu ezakegu bizitza bat musika gabe eta galderari gabe, alako lotura egiten du, ekarri dut liburua, filosofia inakabada da, amaitu gabeko filosofia justorain itzultzen ari da, lagun bat itzultzen dari, horatzen itzelena, eta, Marina Garcesek planteatzen duen horretan ez, galderek zeharkatzen gaituzte, baina galdera horiek ere partekatu ditugu, ez? Pentsamendu komunitate bat sortu. Nik uste ere badela gure arteko erlazioak ulertzeko modu bat, ez? Hauskortasunera eramaten gaitu, filosofiak ezakintasuna onartzea eramaten gaitu, ez? Eta ezakintasuna onartzea, arrokerien kontra egiten du batetik, baina baita ere gure hutsune horiek erdigunean jarri eta hori buruz hitz egin dezakegu. Eta nera bezaroan uste dut ere, berezik inportantea dela, orain arte jaso dituzten erantzunak, gurasoengandik, komunikabideengandik, edo irakasleengandik zalantzan jartzen dituzte, eta horren aldeko espazioak sortzea hezkuntzan garrantzitsua delakoan gaude. Eta zer da identitatea, zer da mentasuna, zer da heldua izatea, galdera horiek klasean planteatua dituzte, eta hala ere egia da hitz egitea elkarrizketa batean ez dela gauza erreza, pizkanaka probatu behar den kontua da, eta horregatik ere harritu ninduen, eta kontatu du. Beran inguruan, lehen kontatu didazu artikulu batean agertzen zena, ez? Zaiela gustatzen telefonoz berba egiten, nahiago dutela mezu bidez komunikatzea, ez? Sintoma bat adierazten, ez? Topatu nuen hori aurrekoan egunkarian, nerabeak eta Instagram ditutako artikulu batean, eta bertan dio, zergatik ez dut telefonoa hartzen, ez? Egungo belaunaldi mutua omen da. Barra egiten dute, batzuk ere, hola ibiliko dira, Eta nahiago dituzte agian aplikazio asinkronikoak. Hau da, ahots mezuak bidali, baina ez dago improvisaziorako aukerarik, ez? Eta horregatik elkarrizketa arriskutsua da. Gezki ulertuak egon dira, ez dakigu zer antzungo duen bestea, baina aldi berean uste dut harremanetarako ezinbestekoa, eta gaizki ulertu emankorrak direla horiek. Eta, naiz eta arriskutsua izan, gure arteko hutsune horiek, ezakintasun horiek partekatzeak badaukala bere balio psikologikoa eta politikoa ere. Bai azpimarratu nahiko nuke, liburuan, 19 kapitulu horietan, umorea eta ironia ere erabili duzula, ez? Bizitza bizigarriagoa egiteko, edo irakurlea gozoago hartzeko, ez? Mandamentu horiek, ez? Saiakera bat dago, hori intentzio bat, ez? Azkenean mandamenduen atzean dagoena da presioa, ez? Autoexigentziaren presioa, ez? Eta askunde horretan, ez? Eman behar dugun gero eta gehiago. Eta gure bizitzan gero eta gehiago eman behar dugu. Eta horrek ekartzen duen presio hori zulatzeko, agian umorea lagungarria da, ez? Uste dut umorea bizitza bizigarriago egiten duela, eta nire helburu batzutan ironizatzea, mandamendua desegiteko estrategia bada. Ez dakit, ez dut uste asmatu banik, batut askotan ez nahi zoan oso komikoa, joera gehiago daukate tragediarako, baina, saiakera behintzat hor dago, ez? Uste dut errezagoa dela tragedia egitea, komedia baino. Eta askotan umorea ikusten ditudanean, zer atzadan irten eta umorea egin eta jendea barre arazi, ez? Igual tragedia doka, baina, hori dira burutazio batzuk, dena den, egia da, zuterni hori bigunago egiteko umorea dela aukera bat, amorea planteatzen duen beste aukera bat, batez ere logika produktiboa
delako, esan bezala, adiktiboa, bat, eta betik ordezkagarri bilakatzen ditugu objektua, merkantzia horiek, orain hau daukat, baina beste batekin ordezkatzen noa, baina maite duenak ez du zenbatzen. Maite duenak, pertsona hori, gauza hori nahi du, ez da ordezkagarria. Orduan, maitasuna eba izan daiteke pizkatu bat hipermodernitatearen kontrako antidotua. Beste bat guratzen zitzaidan, desaskundea, orain bolo dagoen ideia bada, eta, bueno, hor daude ari batzuk, agian, sakondua izateko horietan, Bueno, orain aukera emango dugu ikaslei, kapitulo bat, edo mandamendu bat aukeratzeko, galderak egiteko, 2 minutu eskatzen didate, teknologia berriak, jarrituko dugu berbetan, hizkuntzaz ere aritu gara, eta, bueno, galdu egin naiz, orain. Erustu maila. Galdu aldugu denbora. Hori bai, nahi dut esan, zuk liburuetan mandamenduak azaltzen dizkiguzu, gero pentsalari ezberdinen gogoetak partekatzen dituzu, baina ez diguzu erantzunik ematen. Horrez zara, ez duzu zure erantzunik. Beti nahi dut izkak mandamendu horren paradoxa erakutsi ez, eta agian exigentzia murriztu. Horti doa erantzun posible bat, ez? Gero erantzun posible batzuk ere izan diteke hori umorea, baina egia da, Tolosaldean, Iruran antolatutako kote filosofiko batean, kote filosofikoak egiten dikatutan, eta, bueno, espazioa sortu, norbait konbidatzen dugu, gai baten inguruan, itziaren dugu minutu, eta gero, sortzen dalako solasaldi baten, tabernara joaten diren pertsonekin, ez? Bueno, por cierto, justo hasiko gara bai egiten Bilbon, bira tabernan. Baina, bertan, gizon batean esaten zuen, bueno, divertitu zaitez, positiboa izan, sexua praktikatu, nik ez dut ikusten bate ere, ados nago guztiekin. Eta ari gara, mandamendu, berez, ez dira txarrak, ez? Nik uste... Ez bidaiatu ezazu, zoriontzua izan... Karo, kontua da, jartzen baditu errendimenduaren eta kontsumoaren koordenada horietan, eta hor bihurtzen direla hiper, eta hor bihurtzen dira niretzat exigentzia. Eta orduan hori da pizkatze bat liburuaren helburua esango duke, horien gainean zuloak sortzea. Gero horrekin zer egin edo norberak nola erantzuten dion, ez dago erantzun unibertsalik. Bueno, orain bai, erretzen mandamendu horien inguruan baten bat aukeratuko dugu, zuek aukeratuko duzue, eta gainera galderaren bat ere egin nahi baduzue, teknologia berriak erabilita, galdetu ahal izango duzue, hori, baduzue QR hori famatu bat hori, ez?
Bai. Bueno, jarraituko dugu, dagoeneko parte hartu duzue, dena guztu dugu. Eta batzuk, bota dituzue galdera ere, edo dizkiago Iñigori ere, baina mandimenduen horien artean, bat aukeratzeko eskatu dizuegu edo proposatu dizuegu, eta bi izan dira, zango enuke garai edo. Gehien boskatu duzuena da, ezaitez hil, 14. mandamendua. Inigo hemen daukagula, eskatuko dugu pixka bat mandamendu horren inguruko zetasunak ematea. Hori zetorren batez ere transhumanismoaren mugimendu transhumanista estatu batuetan sortu zen, eta planteatzen zuten giza zibor berri bat sortu daitekeela, eta agian horrek hilezkortasuna eramango gintuela. Oso eztabaidatua izan da mediku batzuen lan, zehaiek diote batez ere ingeniarien kontua zela, eta batez ere Silicon Valleyen hartutako negozio itzela. Baina badagoela horrelako ideia hilezkortasuna bermatzeko. Eta kuriosoa da, hilezkortasuna garai batzuetan zegoen gehiago erlijioaren diskurtsoen menpe, baina egun iaia zientzia, teknologia edo zientzia fikziozko iruditegi horren barruan dago, Orduan, horri buruzko bebaik hiperbizitza izango zen, Gero eta urte gehiago, luzatu, egia da gero nik uste, irudi horiek, pandemia eta gero, pixkat zuratu dutela. Eta gogoratu digutela, gure egoera, gure zaurgarritasuna, gogoratu digutela gure hilkor kondizioa, eta agian horrek ere bizitza opari bihurtzen du. Agian ere hilkorra garela jakitea gure arteko harremanetarako eta gure bizitzarako ere badauka ondorio bat, ez dakite hilezkortasunaren ideia hori nora eramango gintuen, baina ideia hori da batez ere nik uste kapituloa heltzen duena. Eta beste mandamendu baten inguruan ere berba egitea eskatzen dute ikasle, lehenengoa, bila ezazu berriena. Horren abiatzen da eta liburua. Bai, lotuko nuke aurrekoarekin, da ezaitez hil eta gainera mantendu zaitez beti gazte. Orduan berritasunaren aldeko kantuan gaude, ez da hori izan horrela garai guztietan, baina uste dagoela innovazioaren presioa, beti berritu behar dugula, eta hori publizitateak, zen albisteak, komunikabidean ipatu dugu. Asko ikusten da iragarkietan, azken modeloa erosteko, harremanetan ere, aztertuko ditugu gure ingurukoak, eta berriztu behar garela, eta baita ere lanean, formakuntza etendako ikastaroetan. Beti aldatzeko prest egon behar dugu, eta agian hori ere bada urduritasun hipermodernoaren seinale. Eta kulturalki beti ez da horrela izan, zer garai batzuetan zaharra izan da gehien baloratzen zena, gaur egun esan bezala gazetasun eternoa bilatzen da, zahartzea patologizatu egin da, iaia okaitzutak nabalitz, bizitzaren une bat dena, eta kapitulan galitzen dut noizki galdetu hori, eta agian irautza industria horizatik, merkantzia berria sortzearekin batera. Eta hor daude bide kapitulan bada zaharkitze programatua, dokumentala dago oso gomendagarria, bota erosi bota, eta hor adierazten azaltzen da oso ondo, nola momentu batetik aurrera enpresek bizi iraupen luzeko produktuak fabrikatzeari utzi zioten, eta horrek ari ondatzeko eta berriztu behar izateko. Horrek ere sortzen du zabortegi eta ekologioki arazo potol bat ekartzen ditu horrek, Eta gero beste kontuak berritasunaren inguruan da modaren fenomenoa, hori ere asmakuntza bat izan zen. Eta modaren fenomenoarekin galdetzen nire buruari ea berrikuntza programatu daiteke. Eta ez hori bizkatua trampa bat, ematen du, jakin badakigula zer jarriko den modan, eta zen izango den urrengo gailua, XX, bost, XX, urrengoa dago aurre ikusita, benetako berrikuntza ez oten izango gehiago ezustekoa, sorpresa.
Eta orduan, nik uste dagoela reflexio bat ere berriaren kontzeptuari buruz, baita ere pentsatuz gizarte berritzailea dela gizarte oso fanatikoa. Hau da, heriotzarekin lotzen da, baina objektuen heriotzarekin, ze ematen du berriztearen logika horretan, aurrekoa sakarrontziagoa da osoari, eta beraz, horrek sortzen du iaia, erotzen dituen gauzak hilda jaiotzen dira ez. Orduan, hortik doa pizkatu bat agusanetik gabe. Bestetik ere, pare bat galdera ere egin dituzte, horietako bat da zer da zuretzat zoriontasunaren esanahia. Nik liburuan aipatzen dut eta gustatzen zait Fernando Pessoa idazle portugaldarraren erantzuna. Berari galdetzen diote ea zoriontsua den, eztari batek galdetzen dio, eta berak esaten du ez, baina batzutan pozik nago. Orduan, uste dut badaukala horrek bai esanguratsua dela, zoriontasuna, zoriontsu izatea, zer egoera egonkor eta luze bat baldiz zela irudikatzen dugu, eta pozik egon, triste egon uste dut zintzoagoa dela, giza bizitzaren aldarte emozional desberdinekin. Orduan, zoriontasuna bihurtzen denean, eta hau da beste kontu bat, egoera egonkor zoriontsu hori bihurtzen denean imperatibo bat, mandamendu bat, horrek gusten gaitu normalean oso deprimituta. Eta orduan uste dut dagoela paradoja bat, gure gizarte zoriontsu honen txanponaren beste aldean depresioa dago. Oso nekagarria izan daiteke beti zoriontsua izatea, ez? Bai. Honetan ikitzela pertsonarentzat. Eta gainera, liburuan aipatzen dut ere zoriontasunaren rankingaren inguruko ideia dela oso kuriosoa. Iaia kontua ez dela zoriontsua izatea, baizik eta zoriontsuena, ez? Eta orduan egiten dira horrelako txapelketa herrialdeen artean, eta hori 2018an Finlandia lehenengo eta Burundi azkena, hor neurtzen dena da zenbat kontsumitzen den. Eta gaur egun ikasleekin eta asko agertzen den kontua da sare sozialak eta zoriontasuna hori bai, ez? Orduan gehiago dela bestei erakutsi behar diogula zoriontsuak garela, ez? Eta orduan pizkat gure enpresan, gure eskaparatean hori erakutsi behar dugula, eta gero eta gehiago igotzen ditugun argazki horietan dagoela nik jaten ezakin nun, zer zoriontsu dagoen, edo ze bidaian zatetik, norbera, zoriontsu, eta orduan hor dago, ezakit Black Mirror ezagutzen duzuen hori Kaira Antikago izen da telesailaren kapitulu hori, eta oso gomendagarria da gai honi buruz, zoriontasuna gaur egun, sare sozialekin eta nola lotzen zaigun, eta zentzu horretan lagun batek kontatzen zidan, Louvre erakuntzenean, Mona Lisaren ikustera. Ikustera, da saiatzen ikustera. Baina harreta ikusi hori, zegoela kola luze bat, eta gero momentu batean bertaratu eta selfie bat egin, eta jun, Eta orduan azkenean ez da importantea zer ikusten duzu, baizik eta ni hemen dago eta zorientzuan. Beste galdera bat ere bota dute, pandemiaren ondoriorik okerrena zuretzat zein izan den? Hombre, nik uste hor daudela galera pertsonalak ez, eta horren tragedia bat izan dela, eta familian galdu genuen lehenguzu bat, auzo kide bat ere, zan nahi dut, ondorio txarrena izan da dolu bat izan dugula. Dolu hori egiteko tarterik ere eta modurik ere ezin dela ez dela egon, batzutan agurtzeko ritual horietan ere ez dela modurik egon. Eta ez dakit hori guztut, existentzialki bakoitzak ere dolua egin izan duela, galdu dituen gauzen inguruan, eta doluak eskatzen du denbora bat, askotan urgentziaz nahi dugu dela harin konpundu, baina hor tarte bat hartu behar dugu, galdu dugun horren inguruan ernartzeko. Egia da, gure sistema, ez dakit, hipermodernoak edo neoliberalak, ez dela ondo konpontzen galtzearekin. Baina, eta uste dut, bizitza zentzu baten ere,
galtzea da, eta galtzarekin harremantze hori pixkat igual sakondu beharko genukela, ez? Gero, doluak maila askotan, laugarren mailan egiten genuen igerilekua, eta ez dugu hori pandemiagatik, eta orduan berak zeukan bere dolu txiki hori, ez gara joan kojunekin igerilekura, bakoitzak hor edukiko du bere zerrenda, ez? Baina, gero ere uste dut, komunitate aldetik bebai ekarri duela mesfidantza asko, bata bestearekiko. Hori bai, pixkat izan da pen eman dira kontua, hasiera batean ematizun berriz elkartuko gara, eta esan dudan lehen, ez? Agian elkar zaintza ezberdin izango da, baloratuko dugu gehiago, daukagun hori, eta uste dut gero beste buelta bat egon zela, eta zen guztio polizia bilakatuta, ea zer egiten duen bakoitzak, nola kudeatzen duen bakoitzak asuntua, eta hori pixkat uste dut gordinagoa izan dela, ez? Badugu beste galdera bat ere, beste ikasleen batek galdetzen du, ia emozioak kudeatzen ikasi behar dugun. Galdera hona da. Gustatuko izatea berak erantzutea, bai, ez dakit. Claro, nork egin duen, orainean. Baina igual publikoan, itzegin ezazu, mandamendu moduan, Hori da. Horbaitek ere, hauz goran galderarik egin nahi badu ere, posible da, Ez niri, egia da, kudeak eta hitza, ez zaidala bereziki gustatzen. Baina bada, hau da, hizkuntzak ere sortzen du errealitatea, ez? Eta orduan, uste dut gaur egun, lenguai edo hizkuntza enpresarialetik jaso ditugula hainbat hitz eta erabiltzen ditugula gure eguneroko bizitzan. Eta orduan, eskola ere bihurtzen da, hau ekarrita eskolara, nabielako bertan, eta batean, atzaten dira hitz egiten, ikaslei buruz hitz egin beharren, klientei buruz, eta orduan, desberdina da, ez da gauza bera. Eta hitz horrek badauka komponente ideologiko politikoa. Eta orduan, gure bizitza guztia enpresa gisa ikustea ekartzen du gestio edo kudeaketaren histeria, ez? Eta gero eta gehiago aplikatzen dugu horrelako histeri bat, ez dakit, nahiago duke, zer egin gure emozioekin beste gabe, ematen du. Kudeako hitzak enduta, zer egin gure emozioekin. Dela gauza txiki bat, ez? Baina bai, horien aurrean, niri gustatzen zait psikoanalizia. Batez ere, uste dut, lehen aipatu dudana, diagnostiko eta irudiaz gain, hitzak ematen duelako balorea eta erlazioari, eta orduan, hitzak sendatu dezakela, ez? Orduan, gure emozioi buruz eta gertatzen zaigunari buruz beste norbaitekin hitz egitea, sekunduraino lagungarria izan daiteken planteatzen zaite hildo horretatik, ez? Ez dakite dut erantzun, baina, Egin artein galdera eta, hauz goran norbaitek parte hartu nahi du? Bai? Hauz goran egin, bai. Ez ezazu denbora galdu, horren buruko mandamendua ere bada. Bai, lehen aipatu dut ere, bai, galdera... Berak dio ez, pandemian, ez da hori da,
asko aurreztu dugula, etxean egon garelako, eta orain, behin pandemia eta amaitu, baina murrizketak amaituta, berriro ere mesua etortzen ari da, diru horrekin, erosi ezazu nahi beste, bidaiatu ezazu, eta pixka bat horren ari da, Benaren iritziz hori izan daiteke, ez ezazu galdu denborarik edo mandamentu hori, Eta horren inguruko aurrak eta euskatu dugu hori. Bai, eskerrik asko, Ez dakik, etorkizunaren inguruan aditzerakoan ere, orain aipatu duguna, beti ez dakigu zintzoki zerako den, eta gure proiektzioa, gure fikzioa hor daude, nahiko genukena, dauzkagun beldurrak, ez daukagu kristalezko bolarik, ez dakigu nahiakurten diren eskuak, ez dugu horoskopoan sinisten, jai daukagu, ez jakintasun sokratiko bat onartzea, duditzen zaigu, hala ere, eta egia da, badaude aurreikuspen batzuk, eta argazgoen orain egin den badaudela urgentzia batzuk, gure bizimodua zalantzan jartzeko, gure bizimodu honek kolapsora eman gaitzake. Orduan, prest gaude bestera batera bizitzeko, gure plazerra kontsumoarekin lotu gabe. Uste dut askotan hori, zen duzuna, diru aurreztu eta orain diru hori berri kontsumora bideratu. Asko daukagu buruan lotura hori, disfrutatzea edo daukara zerikusiak kontsumoarekin, eta agian beste placer edo beste atsegin gustora eta atsegineko modu batzuk asmatzen baldin baditugu, agian logika horretik irten gaitezke, Uste dut, hazkunde ekonomikoari buruz hitz egiten dugunean, eta horrek planetan kolapsora eramaten ari dela esaten duen aditu asko daude, baina hazkunde ekonomikoaz gain, agian hazkunde psikologikoa edo norberaren hazkundea ere, deshazkunde psikologikora eraman dezake, eta esan, eta hori planteatzen du Joseba Azkarra, soziologoak, honekin nahikoa dauka. Gauza batzuetan, eta agian, beste esan bezala, beste bizimodu batzuetarako prest egon. Ez dakit hori asmatu behar den bide berri bada, Erantzuna. Norbaitek gehiago parte hartu nahi du? Bardoa iritzi da, hemen utziko dugu, bai, ezango dizuegu, Inigo gaur egun osoan zehar egongo da gurekin, gero beste saio bat egingo duelako, beste bi saio gehiago, ikasle guztiekin egon ahal izateko, eta gaur zuetako norbaitek, mandamendu hipermodernoak liburua erosi nahi izan ezkero, irakasleari esan, gero arratzaldean, elkar argitaletxeak argitaratu du, plazaratu du liburua, eta argitaletxekoak etorriko dira, eta beraz norbaitek nahi dugu esan irakasleari. Inigo, eskerrik asko, plazer bat izan da. Bai, zure.